grabatzen ari garen unean 6 eta 14 dien honetan, Antiguako torneoko bosgarren jardunaldiko nagusien mailako norgehiagokaren analisia egingo dugu. Bertan, Amiano eta Antton Apezetxea izan dira, De La Fuente eta Peñalberren aurka, 22-12 emaitzarekin Amianok eta Apezetxeak irabazi dute, eta honen bestez finalerdietarako txartela eskuratu gainera. Irabazten zuena finalerdietara sailkatuko zen, galtzaileak berriz agur esan beharko zion txapelketari, eta irabazleak esan bezala Amiano eta Apezetxea izan dira. Partidaren analisiarekin hasi aurretik gogoratuko dugu lehengoan Peñalberrek ezin izan zuela jokatu, Inigo Erlek jokatu zuen De La Fuenterekin, gaurkoan Peñalber etorri da, baina esan beharra dago berak ere esan du partida amaieran egindako adierazpenetan eta oso justu ibili dela eskuetatik azken hilabete hauetan, eta gaurkoan hori nabaritu zaio. Nabaritu da batez ere, Aingeru De La Fuente zenbateraino jaisten zen, ez? Azkenean, laugarren kuadroraino jaisten zen askotan boleaz eta jotzera, eta horrela oso zaila da baldintza horietan, eta are gehiago gainera Unai Amianok egin duen norgehiagokaren ostean. Lehengoan ez ziren ongi ibili Amiano eta Apezetxea, gaurkoan Apezetxeari ere atzeko kuadro horietan naiz eta dominatu pixka bat kostatu zaio pilota arrotzea eta pilota atzean jartzea, baina kontu Unai Amianok partida ikeragarria egin du hasieratik bukaerara, eta hori izan da norgehiagokaren gakoa. Gainera, alde handiarekin joan dira irabazten askotan 16-7, alde handiarekin, eta gorriek ezin izan dute zer egin, ez dute mehatxurik ere egin norgehiagoka iraultzeko edo, eta esan bezala oso baldintza zailetan ibili da bikote gorria. Esan dugun bezala Peñalberrek lehengoan ez zuen jokatzerik izan Antiguon, gaurkoan jokatu du partida erabakigarri hau, baina De La Fuentek naiz eta tanto onak egin dituen asko ere galdu du, baina esan bezala baldintza oso zailetan ibili da eugiarra, eta aldiz urdinek partida ikusgarria egin dute. Amianok batez ere errematean, eta behar bada partida hasieran kamutsago ikusi dugu errematean, gero partidaren erdialdetikan aurrera ordea sake erremateari etekin handia atera dio, eta zer esanik ez, errebotean zenbat pilota ipini dituen, ez? Peñalber askotan ikusi dugu atzeko hormari txatxita, eta hori Amianoren meritu totala izan da gaurkoan. Amianok eta Apezetxeak 22, De La Fuentek eta Peñalberrek 12, hause izan da gaurkoan esan behar genuen guztia. Hurrengoan gehiago izango duzuek Kirolunea YouTubeko kanal honetan, bitartean ongi izan agur.